Bueno, zoritxarrez ez daukagu ezer emateko. Zuetakoei, ba, Elton Warholek, ba, eta horrelako artistek presupuesto guztia gastatu dute. Bueno, gutxienez, ba, zure badaukazu hemen, jateko. Eskerrik asko. Guk badaukagu opari bat zuretzako. Bai. Bueno, badirudi arazoak zen. Bastu, bastu, bastu. Bueno, Xavier, konexioa bultzatzen dugu denan batera da. Bastu, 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 bastu. Esan bezala, mesedez, ez nastu festa eta politika. Mesedez, ez nastu. Kultura da, kultura, Europak nahi duena. Erresistentzia lubakiak eraitsi zituzten bota, hiriburutza izendatuta, welcome, willkommen Europa. Kultura da zer maitatu behar, degun eta zer gorrota. Kultura da norekin elkartu, norekin non egin topa. Hauxe da gure borroka, marrazoen arte pirainak bizigera la horroka. Marrazoen artean pirainak bizigera la horroka. Haren ertzak dituen hiri baten eskultura, egin nahi bada esateko zer den ta zer ez den kultura. Deskortxatuko ditugu gure sormenaren mila muga, bizitzeko ta eraikitzeko amarnaka abentura. Zabalgaitezen mundura, herria dugu abia puntu, herria dugu elmuga, herria dugu abia puntu, herria dugu elmuga. Momentu serioaren garaia iritsia. Bo, lehenik eta behin, eskerrik asko Donostiako Piraton deialdiari, kasuita. Kulturatik, herri kulturatik zehatzago esateko, dolarrarekin idazten dugun Donostia hori abordatu nahi dugu. Nora doa Donostia? Donostiako Piratok gure kezka adierazi nahi dugu. Dolarraren ikurrarekin definitu izan dugun Donostia horren eredua indartzeko asmoa ikusten dugu erabaki askoren atzean.
gentrifikazioa arazo bilakatzen ari zaigu Donostin. Hitz hau buruan hartu behar dugu, gentrifikazioa. Batzuetan, hiriko guneen birmoldaketa edo eraberritze azkarren ondorioz, eta beste leku batzuetan iaia oharkabean, kafesnetik hasi eta etxebizitzaren prezioraino, hiria garestitzen ari da. Beste leku batzuekin konparatuz, eutxi gintzaio oraindik, baina jendea pixkanaka periferietara joaten ari da, hori errealitatea da. Geroz eta etxe gehiago erabiltzen dira turismorako. Herritarrontzat, donostiarrontzat, geroz eta zailagoa da Donostian bizitzea. Zer gertatuko da Tabakaleraren eraginez egia auzoan datozen urteetan? Zein eragin izango du Amarako auzotarrengan San Bartolomeko obra urbanistikoak? Zer gertatuko da Saguesen ireki nahi duten hotelarekin? Zer San Martin eta Bretxako merkatuetan edo hiriko erdigunean oro har? Horrez gain, aurten HTA iritsiko da Donostira. Udalaren hitzetan metroa izango da bere proiektu izarra. Zer gertatuko da herritarrokin enpresek kaian eskua sartu eta kirolportua egiten dutenean? Zer gertatuko da kaian ospatzen diren jai herrikoiekin Eusko Jaurlaritzak edo udalak egin nahi dituzten bi hotelen ondorioz? Galdera asko ditugu egiteko. Zeinen mesedetan diseinatzen dira eraberritze planak? Zer gertatuko da kaia kudeak eta pribatuaren esku geratzen bada? Donostiako piratok ez daukagu arazorik aitortzeko, kezkatuta gaude. Ez zaizkigu oharkabean pasatu kaian egin asmo dituzten lanak. Edo La Sala plazan kaiari begira egingo duten hotela. Iaz ezin izan genuen Nautikoan musika elektronikoa eskaini. Aurreko urteetan ez bezala eta jazaldian Heinekeni uzten dioten arren, iaz ez genuen horretarako bienbenik izan, guk ez. Zeinen interesei erantzuten diete alako erabakiek? Hori da instituzioek jarraituko duten norabidea? Donostiako piratok aurrerantzean 2016 honetatik hasita lanean jarraitzeko oztoporik ez izatea espero dugu. Azken urteetako lanari esker, milaka lagun urtero balio eraikitzaile batzuetan oinarritutako festan murgiltzea lortu dugu. Eta ez gara bakarrak. Gauza bera esan daiteke hemen, auzoz auzo eta esparruz esparro lanean ari diren eragileez. Askotan elkarrezagutzen ez badugu ere, ikaragarri gara bestelako mundu baten alde, beti gora lanean. Gazten ikuspuntutik, feminismotik, ekologismotik, internazionalismotik, euskaltzaletasunetik, autogestiotik, jai herrikoietatik, animalien eskubideen mugimendutik, kontsumo taldetatik, auzolkartetatik, edabiderrakoietatik, txirrindularen aldeko jardunetik, kulturgintzatik, giza eskubideen aldeko mugimenduetatik, arrazakeriaren aurkakotik, integrazioaren aldekotik, etxekalaratzen aurkako borrokatik, eta bar, eta bar, eta bar. Zenbat jende ari den inurria bezala lanean hiri honetan. Baina urte egokiagorik aurkitzea mai gainean jartzeko herri kulturan lanean ari garen eragileon lanak errespetua merezi duela. Kulturrere guztiok bizi behar dugula aldarrikatzeko. Erakundetatik ez dabila oztopatu gure lana. Herritarrok gai honekin adi egon gaitezela. Europako kultur identitatea sustatuko da hiriburutzaren bitartez. Baina ze kultur identitateaz ari gera? Ze Europaz? Gure aurretik pasa diren Europako kultur hiriburu bakoitzean, urtez urte, leku bakoitza berezi egiten zuen kultura, edo kultur eredu bat, kapitala erakartzeko baliatu dute. Munduko hirien arteko marka lehiaketa erraldoi batean sartu gaituzte, eta guk Donostian badirudi hiri marka indartsua daukagula. Nazioarteko turismo rankinetan aspaldi dago ondo kokatuta Donostia. Mundu osoko milaka hiritan ikusten den bezala, hirietan inbertsioak hasi eta kapitala sartu ala, hiri horiek berdindu egiten dira, eta hiri horietan zegoen kulturaniztasuna ezabatzen joaten da pixkanaka. Mundu osoan gauza bera jan, arropa berak jantzi, musika bera entzun, berdin dibertitu, eta azken finean, kultur eredu komertzial bera sustatzen ari dira. Donostia ere, korronte nagusi horretan ito nahi dugu. Guk ez. Alde guztietan entzun dugunez, bisitari ugari espero eta desio dira horten Donostian. Turismo hori erabat emana dagoen hiria daukagu, aurrez aurre. Duela zenbait urte, Partezarreko bizilagunen elkarteak ahotsa altxa zuen, egunkarian argitaratu zuen gutun batean gogoraraziz, 2013an 980.000 turista etorri zirela Donostiara, 2014an 1.000.000 langa gainditu zela lehenengo aldiz, rekord guztiak hautsiz, eta 2020-rako Eusko Jaurlaritzako turismo zuzendariak esan zuela 4 milioi turista etortzea espero dutela.
eta Donostiako sustapen zuzendariak esan zuen aurten, 2016an, 9 milioi turista etorriko direla Donostiara. Inor kalkulatu du, proportzionalki banaketa eginda aldezarrera 24.600 turista etorriko liratekela egunero. Egiazki norbetek uste du posible, positibo eta desiragarria dela, hainbesteko turismo oldea. Erakundeek turismo erakartzeko beste gauza guztien gainetik. Erakundeek turismo erakartzea beste gauza guztien gainetik jartzen badute, eta Donostiarren beharrak aintzat hartzen eta respetatzen ez badituzte, ondorioak ez dira desiragarriak izango guretzat. Donostiako sustapen zuzendariak aitortu du, hiria high cost bilakatzen ari dela, eta gazteek zailtasun bereziak dituztela bertan bizitzeko. Hori da nahi duguna, bide horretan sakondu nahi dugu. Hala ere, iritsi den bezala, 2016a joan ere egingo da, eta guk guztiok hemen jarraituko dugu. Kontua, eustea da, lanean jarraitzea. Beti gora, gure ametxen alde eta Donosti hobe baten alde lanean jarraitzea da kontua. Kultur eredu nagusiaren aurrean, herri kultura sustatzen dugun eragileon lanari dagokion garrantzia eman behar diogu. Alde neurrian, elkar indartu eta elkar babestu. 2016, Europako kultur hiriburutzak eragin handia izango du hirian. Beste kultur hiriburuetan, herri mugimenduen gainetik pasatu dira agintariak hiriburutzaren aitzakiarekin. Marseillan, adibidez, 2013ko Europako kultur hiriburu izan behar zuela baliatuz, hiria betiko aldatu zuten. Troiako zaldia bezala, pozez hartu zuten hiriburutza herritarrek, eta kulturrekitaldietan pozarren ziren bitartean, hiria kanpoko espekulatzaileei saldu zieten. Erdiguneko eraikin bloke osoak erosi zituzten bankuek, jendea bota, etxeak eraberritu eta garesti saltzeko. Urrengo urtean konturatu ziren Marseilla rasko zer gertatu zen hiriburtzaren urtean. Segurtasunaren izenean, hiria kameraz josi zuten. Ordura arte Algeria eta Tunisiatik joaten ziren itsasontzien kaia kendu eta turistentzako kruzeroak sartzeko kai moderno egin zuten. Bertako mugimenduak susmagarri gisa hartzen hasi ziren. Marseillatik Donostiara etorri zen pertsona batek azaldu zigunez, ordutik hainbat auzotako jai herrikoiak desagertu egin dira Marseillan. Udalak espazio publikoa privatizatu zuelako eta enpresek orain ez dutelako baimenik ematen hor jaiak egiteko. Sarrazki egin zuten ikuspegi askotatik begiratuta. Ez dugu Donostian halakorik gertatzerik nahi. Horrez gain, aukera baliatu nahiko genuke, adierazteko Donostiako piratak ez dugu lasmorik hirian 2016aren inguruko eztabaida dinamizatzeko. Ez dugu uste guri dagokigunik funtzio hori eta guk geure esporretik badakagu nahiko lan. Hala ere, esan berri dugun bezala, auzo-zauzo eta esparruz esparru, ez gara gutxi bestelako Donostia baten alde lan egiten dugunok. Askok ematen diogu lan horri, gure denbora, gure indarra, gure nekeak, gure kezkak, ametsak, irribarreak, negarrak, azer eta besarkadak, bilerak eta bilerak eta bilerak. Eta ingarrantzitsua diren bilera osteko poteak. Baina batez ere, askok jartzen dugu bestelako Donostia baten alde gure ilusioa eta lanerako grina. Ez dadila hori galdu. Donostiako piratok gure irakurketa propio egin dugun, herri kulturen etxe zabal honetako eragile bat gehiago bezala. Kultura hiriburutzari begiratzeko leio bat ireki nahi izan dugu. Jai herrikoien leiotik, azaldu berri dugun bezala ikusten da 2016a. Urtea luzea da, eta irrikitan gaude gainantzeko eragileen leioetatik nola ikusten den jakiteko. Elkar hobeto ulertzeko, elkar aberasteko, eta elkar babesteko. Ez dakago erronka makala aurrean. Europako kultur hiriburutza bat, bere eragin guztiekin. Ardura ere, ez da makala. Dolarraren eta euroaren ikurrez idazten diren Donostia eta kultura abordatzea. Beraz, brindis honetara deitu nahi izan zaituztegu herri kulturen alde. Beraz, edalontziak ez dakitu badazka zuten hartuta. Gure lanaren alde, gu guztion lanaren alde, 2016an ere jarraitu dezagun herri kulturaren alde. Topa! Opa!